Bitartean guk egunaren zati honena igaro, ala eta guzti pazientzian galtzea ez da arraro. Zai egon gera, eta hortan dudatan nago, Elizan edo goiko tabernan, nun itxoin dugu gehiago. Abai horretan neroni ere konturatu naizearo, goiko taberna bisitatxo bat egin baitegu lehenago. 10 terditan salda txiki bat eskatu dugu ta klaro, entzun degunez ordu biterdik alde hortarako prest dago. Beraz horreren nahi genuenik guk ez dugu irabazi, eta ez pentsa egin didanik neri zuriainak grazi. Haserre edo etxipenean ere erori naiz kasi, ezin da izan salda eskatuta oinoa lumatzen hasi. Baina horrela josi nahi zuten itxuraz agabakian, naiz eta bioi kolpez belztuta geratu gaur bekokian. Goiko tabernan edo elizan bakoitzak bere zatia, azken boladan asko aldatu da Zumarrako euskalkia. Pentsapiterrek egin du gehien gaurkoan gure hizketa, ni aritu naiz bada jozera heldu nintzela usteta. Beraz gogoan gorde behar dut ulertu dedan pusketa, urrena gehiago ulertzearen esperantzik ez deteta.